Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, urriak 4 dugu gaurkoan, asteazkene egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Egunero bezala, ondo. Ongi, ez? Lan pixko bat egiten. Bai, hori da. Gu ere ongi esan dako. Esan, elkarrizketa polita egin dugu gaurkoan, interesgarria. Eta, egia esan, uste dute egunero bezala ez da hasierako gaian Katalunia daukagula protagonista nagusi, ezta? Gaurkoan uste dut agian gauzak baretuago egonen direla edo, baina atzo milaka eta milaka pertsona ikusi ziren kaleetan, izan ere nazio mailako greba bat antolatu zuten, igandeko errepresio polizial guzti hori salatzeko, eta egia esan jende pila bat atera zen kalera, ez bakarri bat zirena, baizik eta Katalunia osoan, izan duzu aukera, irudiak ikusteko, bai. Eta, lehen egon gara izketan, ere entzuten zela kaletik adibidez kaseroladak eta guzti hori. Bai, jendea manifestatzen ari da. Eta, ere instituzioak eta erregea ere, ez da? Hori da, atzo atera zen, ez da, erregea, orain arte isil-isilik egon da, eta atzo antzainez, azkenean hitz egitea erabaki zuen berak, eta, egia esan, esanguratsua, aipatutakoa. Orden konstituzionalera deitu baitu, egin du, ez? Katalunian oraintxe bertan gertatzen ari denagatik, eta egia esan ez denuen hitzik entzun zaurituen inguruan, edo eta errepresioaren inguruan, ez da, ez zuen ezer esan. Erreakzioak ikusi dira sare sozialetan eta denetarik, alde guztietatik, eta beti bezala irudiak esaten dute hitzek baino gehiago bakoitzak ateratzea. Bere ondorioak, ez da? Halakotan beti badakigu jende asko egonen dela ados berak esan daukarekin, eta ados ezagun beste jende asko ere badago. Beraz, egunero bezala efemerideekin hasiko dugu saioa, ezta? Hori da. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1958an British Airways hegazkin konpainiak historiako lehendabiziko zerbitzu transatlantikoa eskaini zuen, Londresetik New Yorkera, hain zuzen ere. Era berean, 2011 urtean, Estatu Batuetan iPhone 4 SA salmentan jarri zen. Steve Jobs enpresaren burua eta nagusia, sortzailea, hil baino egun bat lehenago. Egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkiun lerroburuak. Egunari begira jarriko gara, Kataluniako greba egunarekin bat elkartasuna azaldu dute hainbat sindikatuk Iruñan. Katalunian naiz Euskal Herrian herriak erabaki lelopean elkarretaratzea egin zuten atzo eguerdian Iruñeko udaletxeko plazan. Baita mobilizazioak ere bart gauean Euskal Herriko hiriburu eta herrietan. Kataluniako auzi alde batera utziko dugu momentuz, urriaren 19an eztabaidatuko dute polizien legea atzera bota edo ez. Ahal duguk eta ezkerrak errandute ez dutela jarrera aldatuko gobernuak sindikatuekin akordioa lortu arte. Bertzalde EH Bilduketak geroa espero dute bi alderdi hauek konbentzitzea. Eta langabeziak beranzko bidea hartu du berriro ere 656 herritar gutxiago daude lanik gabe. Eta honekin lotuta lab sindikatuak balorazio egin du. Euskal Herrian duela 7 urteko langabezia mailetan dagoela nabarmendu du sindikatuak. Sustrai Erakuntza Fundazioak datorren urriaren 7an larunbatarekin Tafallan trenaren defentsian egingo den manifestaziorako deia egin du. Eta Iruñan 9/8 merkatua, Nafarroako arteen merkatua eginen dute. Azaroaren 15 eta 16 izanen da eta guztira 400 profesional bilduko dira.
edo bilduko ditu, barkatu. Eta albisteekin bukatzeko, xakea aukerako ikasgai izanen da DBH bat, eta bian, hezkuntza departamentuak heziketa xakea bultzatuko du tresna didaktiko gisa. Eskerrik asko Aitziberriturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta behin Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara, gaurko lerroburu nagusiko protagonista Espainiako errege agurgarria. Erregeak Katalunian orden konstituzionala berreskuratzeko eskatu dio Espainiar estatuari. Hizketa irmo eta konpromezuzkoa egin zuen, Kataluniako agintariei Espainiako estatuarekiko desleialtasunaz akusatu zien. Hauxe dio Diario de Navarra egunkariko editorialak gaurkoan, erregearen deia, ausarta eta aproposa. Eta hortxe dugu Felipe VIgarrenaren argazkia goiko eskuinaldean. Bestalde, beko aldean Kataluniarekin jarraituko dugu, izan ere greba eta jazarpena poliziari Katalunian, horrelaxe izendatu dute argazki nagusi hori. Atzoko grebaren irudi bat dugu milaka pertsonekin Bartzelonako kaleetan. Biztanleak polizien aurka jartzea egotzi die Barne Ministeritzak Kataluniako agintariei. Horixe dio azpititularrak eta bukatzeko lapurreta berriak Nafarroako elizetan. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Gaurkoan ere Diario de Noticias egunkarian Felipe VIgarrena erregea protagonista nagusi lerroburuan, erregeak orden konstituzionala betetzeko deia egin du elkarrizketa politikoari inolako hitzik eskaini gabe. Felipe VIgarrena Espainia babesten duten Kataluniarrekin gertuko adierazi da eta ez du hitzik izan zauritu edo independentzia zaleentzat. Nazio greban milaka pertsona atera ziren kalera, Kataluniako herri, hiri eta leku desberdinetan, eta argazkian Igualada herriko manifestazio bateko irudia ikusi dezakegu. Bestalde kontu gehiago Diario de Noticias egunkariko azalean, Osasunako Victor Alvarezen hautagaitza Mexikoko enpresari batek babestuko du eta bukatzeko euskararen dekretuak azken izapidea pasako du. Katalunia protagonista nagusi gara egunkarian ere, lerroburuak hauxe dio erregeak Katalunia mehatxatu du gizabidezko greba jendetsu bat eta gero milaka pertsona atera ziren poliziaren bortizkeria salatzeko borboidar Felipek salbuespen egoeran egin ditu adierazpenak orden konstituzionala eskatzeko. Eta argazki nagusian gaurkoan, atzeko mobilizazioko irudia dugu protagonista nagusi argazkian. Bukatzeko, beste bi albiste azpimarratuko ditugu, batetik Amerikako Estatu Batuetan ezin ulertu nolatan zebilen zoro bat armaz josita Las Vegasen. Eta bukatzeko, 4:30 kanpo geratuko da Irribarria pilotaria. Kataluniaren inguruko jarraipen zabala berri egunkarian, lerroburuak hauxe dio errebolta zibikoa hasi du Kataluniak, Katalunia gelditu eginda igandeko errepresioa gaitzesteko eta ehunka milaka herritarrek egin dituzte manifestazioak. Euskal Herrian ere elkartasuna agertu dute protestetan. Argazki nagusian Bartzelonako mobilizazioa ikusi dezakegu eta beko aldean berriz Kataluniako beste hiri eta herrietako irudiak ere ikusgai. Bukatzeko beko aldean argazki batez lagunduta andre bat hil dute 7. aurten Miranda de Ebron aurkitu dute hilotza eta Gasteizen atxilotu dute bere bikotekidea. Bukatzeko beste albiste bat irailean 1820 langabe gutxiago zenbatu dituzte. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Kataluniako greba egunarekin bat elkartasuna azaldu dute hainbat sindikatuk Iruñean, hortxe dugu Iruñeko udal plazako argazki bat elkarretaratzarekin batera. Bestalde xakea aukerako ikasgaia izanen da DBH bat eta 2. mailan. Eta bukatzeko 656 herritar gutxiago daude lanik gabe.
dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan Euskarazko Antzerki zikloaren barne Miskaraoke antzezlana eskainiko da. Sarrera 5 euro. Gaur ere Iruñeako Gazteriaren etxean erakusketa egonen da Kreamundoz izenburuarekin. Igandera arte izango da eta arratsaldeko 6etan da. Larunbatean eguerdiko 12etan. Gaur ere ostiralera arte Uarte Arte Garaikideko zentroan festivala eskaintzen da. Aftercatch izenburua dauka, arratsaldeko 6etan izango da eta ostiralean arratsaldeko 7:30. Gaur Burlatako Kulturetxean arratsaldeko 7:30 Udazken Solidarioa ekitaldia egongo da, doako sarrera dauka. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Atarrabiako Kulturetxean antzezlana ikusteko aukera egonen da. La Guillet Kabaret Paranormal izenburuarekin sarrera 3 euro. Ostiralean ere arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko Kulturetxean dantza ikuskizuna eskaintzen da. Harri horri har izena dauka eta sarrera 6 euro balio du. Ostiralean Gaiarre Antzokian kontzertua egonen da Aurora Beltranen eskutik. Gaueko 9:00 izango da eta sarrera 17 eurokoa da. Ostiralean igandera arte Itaroa Merkataritza gunean vinilo azoka ekitaldia eskaintzen da. Doako sarrera dauka eta goitzeko 10:00 igandeko gaueko 10:00 iraungo du. Ostiralean arratsaldeko 8:30 Zentral Kafe Antzokian kontzertua eskaintzen da Ajax eta Prok taldearen eskutik. Sarrera 10 euro. Ostiralean gaueko 10:30 Burlatako Kulturetxean bakarrizketak egonen dira. Miguel Lago eta Juan Arokaren eskutik. Sarrera 12 euro. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Urriak 4 dugu gaurkoan, asteazkenei ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, performantza, umorea eta absurdua uztartzen dituen Miskaraoke abanguardia proposamena, euskaraz asteazkenean Nafarroako Antzerki Eskolan izanen duzue Garaikide zikloaren barruan. Bestalde urdina eta txuria izanen dira nagusi Gabonetako argiztapen koloreetan, azaroaren 29an hasi eta urtarrilaren 9 bitartean piztuta egonen dira. Iruñeko udala Karmen kaleko 25ean jantoki sozial bat egokituko du, aisialdi eta elkarbizitza gune bat ere jarriko dute. Bestalde udazkeneko baratzaren inguruko hitzaldia izanen da gaur Hezkuntza Ingurumen Museoan arratsaldeko 7:00. Hazien trukak eta azoka bat ere burutuko da ostiral arte. Eta literatura kontuak izan ere jaikuen lehen topaketa eginen da Nafarroan urriaren 6-tik 8 Yamaguchiko liburutegian eginen da. Eta musika kontuekin aurrera eginez, Joakin Maia Musika Eskolan irakasle lanpostu bat hautatzeko lanfrogak eginen dituzte abesbatza espezialitatean. Aurrera egin dezagun Eguesibarrekin asteazkenera egiten dugun moduan, Animaliek lagundutako aisialdi inklusibo programari dagokionez, hainbat datu, Eguesibarko Ibarrean bizi diren haur eta gazteei zuzendutako Animaliek lagundutako aisialdi programa da, urriaren 10 arte izen eman daiteke. Kontu gehiago Eguesibarren, herritarren parte hartzea plan estrategikoa abiatu da, berriki abiatu da den 8 hilabeteko lanaren xedea da, herritarrek udalaren gai publikoetan parte hartzeko eskubidea gauzatzea. Eta bestalde aurrera da Eguesibarko kultura plan estrategikoa, udalak kultura plan estrategikoa egitea bultzatu du Eguesibar kultur udalerria izan dadin. Aurrera egin dezagun Etxauribarrekin, Antzerkia musutruk zikloak aurrera jarraitzen du Etxauriko Ibarrean, igande honetan bai atropa antzezlana ikusteko aukera izanen da arratsaldeko 7:00. Bestalde futbito ikasteko aukera izanen da Etxaurin 6 eta 8 urte bitarteko aurrei zuzendua. Eta kaleen berrantolaketa ere eginen dute, baita kale nagusia oinezkoen eremu bihurtuko dute. Eta bestalde joan gaitezen oraingoan Ezkabarterekin, Bando mobil bizilagunak informatzeko app berria sortu dute, udal web orrialdean deskargatzeko aukera izanen duzue. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendea aldera,
Kultura, kirola eta euskara arloek urria eta azaroan antolatu barkatu dituzten tailer eta jardueren agenda aurkeztu dute. Eta Izkibel mendi taldeak 2017ko irailetik 2018ko ekaina bitarteko irteeren egutegia prest dauka.